Oiartzuarra gaztea eta idazlea, kontratu gabe daude adjektiboak, gura etorrez ezkitan neurriak izan da daude. Komunikazioaren alorrean lan egiten du Goiatzek, eta antzematen zaio bereziki ezaugarri batean. Komunikatzeko trebezia ikaragarria du idazten duenean, erraztasuna du, errazkeriarik gabeko erraztasuna du. Eta idazkera xaloa du, naiz oso landua. Alegia, Goiatzen xalotasuna, edo Goiatzen estiloen xalotasuna ez da ofizio ezatik, edo jakituria ezatik, baizik eta lanketa serio bat. Lanketa literario serio. Goiatzek ikasterakoan darabiltzan kezka karrigurak, gogotagaiak, danok gure eguneroko bizi moduan eta bizitzan zehar ateratzen ditugunak eta tortzen ezkigunak ez dira fabrikazio bitxiak, ez dira kezka bitxiak dira. Eguneroko kezka denok ezagutzen ditugunak. Goiatzek ordean naturaltasunez eta hotxat bat ere hartu gabe kontatzen ditu. Batzutan bat ere naturalak ez diren gauzak, edo naturaltasunetik urruntzen diren. Sei narrazio ditu honetan, eta elkarren artean edo lotura lan egiten duena da harremanak gai bezala hartuta. Harremanak ez kasualitatez topatzen dien pertsonen arteko harremanak, nahiz eta afektibitate bat edo hurbiltasun bat badagon pertsonen arteko harremanak, izan bikoteak, izan familia, kaso seme-alaba artekoak, edo izan lagun artekoak. Baina harreman horiek errealitatea da, txatu ez dira erraxak, ez dira politiak, ez da dena arroxen izaten gure egunerokotasunean, baina askotan ez da ere dira uste dugu ezain komplikatuak edo zailak edo izaten. Eta pixka bat, dramaikan gabe idatzetako narrazioak dira esango nuke, hortan saiatu nahi behintzat, eta askotan esaten didate bukaera tristeak idazten dutela. Eta nien ados, hori esaten didatenean zen ados, jendeak edo irakurriak edo lotuta gaude saldu diguten zoriontsu bakar batean, eta nik ez dut konpartitzen horrek izan behar duenik bukaera zoriontsu bakarra da honik. Orduan, bai, askotan ikuiak ez daukatuko, narrazioak ez daukatuko, romantiko bat nahiko lukeen gixara, baina ez dut uste bukaera tristiak edo jenik antzetek eta. Saiatu nahi zena, errealitatean badauden harremanak eta askotan beldurragatik edo kezkengatik edo ausartzen ez dira gauzak egitera edo esatera modu batea erakustea gauzak ez dira komplikatuak. Izan daitezkeela askoz errazagoak, askotan konplikatzen ditugula. Eta azken liburu hau azken liburuetako prozesu baten ondorioa da. Seguruna, zegi dut hauetan nire bizitzan gertatu diren gauzak bai eragina dutela narrazioetan, baina uste dut badagoela aldaketa bat edo prozesu bat eta erregistro aldaketa bat aurreko lanekin konparatuta. Esango nuke garaikideagoa dela narrazio liburu hau, batetik denbora edo tempus aldetik gaur egun kokatzen ditudalako narrazioak. Gaurkotasun gaur, hemen gertatu dut betetzen dira, baita ere kokapen aldetik hemen Euskal Herrian kokatu ditut, zazitezkenak aso beste nonbait eroen, eta uste dut bai gaur eta hemen giztatia narrazioen kokapena egin batean eramango dula irakurria erraixago identifikatua sentitzen. Ez da denekin identifikatuko, ez da pertsonaia guztiekin identifikatuko, baina uste dut
erresa dela identifikazioak aurkitzeko aukera hori ematen dugula. Baina nahiko nukeena dela arrasto bat uztea, irakurtzen duen horrengan. Arrastoak izan daiteke mila modutakoa, herripar bat izan daiteke. Izan daiteke zer pentsatu ematea, baina nahiko nukeena dela irakurtzen denean oso txiki bat edo gelditzea